Saltoki handiek hitz egin dute, finantza entitateak ere ekarri ditugu, komunikazio operadoreena ezin izan da gaur hemen izan, baina hauekin batera garrantzitsua iruditu zaigu energia elektrikoaren eta gasaren banatze eta edo merkaturatze enpresa bat ekartzea, arlo honetan euskarak dituen erronkak, dituen zailtasunak, arazoak aztertzeko. Eta hain zuzen ere horretaz hitz egiteko, Asier Arzuaga ekarri dugu, Asier Goiener komunikazio taldeko eta hizkuntza batzordeko kidea da, eta interesgarria iruditzen zaigu bere ikuspuntua ezagutzea. Eskerrik asko Asier etortzeagatik eta zurea da hitza. Eguerdion, eskerrik asko lehenbizi Euskaltzaindiari, guri gonbidapena luzatzeagatik, eta beste alde batetik sentitzen dugu agurtzane ezin egotea, agurtzane eta biok egin behar genuen aurkezpen hau, eta egoerak behartuta zaintzak diela eta bar, etxean gelditu behar izan du. Sarrera emateko aurretikan pasadian enpresa handi ezagunak eta bere ibilbidea egin duten adia, eta gu berriak izanik eta xumeak eta medio gutxikoak, egingo dugolako aurkezpen gure historia laburran aurkezpen bat, eta besterik gabe. Gure enpresa ez da ohiko merkatuko enpresa bat. Bezeroak eta enpresa olako erlazioa daukan enpresa bat, alegia gu kontsumo kooperatiba berezi bat, gure bazkideak, gure parte dira, gurekin identifikatuak sentitzen dira. Urrengo diapositiban, hor ikusten da pixka bat, gure enpresa nola dagoen antolatua eta baita ere zenbakiak, ez? 51 bazkide langile geha oraintxe bertan, kontuan eukita 2013an hasi ginela, bada zerbait. Horretaz gainera, 160 bolondresetik gorako laguntza jasotzen dugu, eta oraintxe bertan kudeatzen ditugu 16.000 kontratu, eta gurekin daude ia 13.000 bazkide. Nola sortu zen Goienerro? Zer egiten du Goienerrek? Goienerrek egiten duna da argindar berriztagarria sortu eta merkaturatu bere bazkideen artean. Azkenean, hau sortu zen 2012an, oraindikan orduan berriztagarriak gaur egun nahiko ohikoak dira, edo ja albiste eta iragarkietan asko ikusten dian gauza dira, eolikoak eta fotovoltaikoak eta ohiko merkaturatzaile beti horre ondianak eta nuklearrak, ikatz zentralak bultzatu dituztenak, orain badirudi ja guzti hori gorde dute, eta badirudi ja dena berdea garela. Baina 2012 hartan, oraindik naiz legez aukera egon berriztagarria kontsumitzeko, ez zegoen gure gustoko merkaturatzailerik edo gauza gure gustura egin zitzazkenik. Orduan hor herritar talde zoro bat juntatu zen, 30 bat lagun edo, eta esan zuten, guk berriztagarriak sortu nahi ditugu guretzako, eta aldi berean konsumitu nahi ditugu berriztagarri horiek. Urte horretan, 2013an, Rajoy zuen gobernuan, Sorioa ministroa, gogoratuko dezute eguzkiari zerga eta gauza guzti horiek, berriztagarriak proiektuak ere incentibatzen utzi zian, orduan, 30 lagun hauek gelditu zian pixkat, kontu eta begira esan ez, proiektu berriztagarri baten sartzea orain suizidioa da, ez? Eta erabaki zuten, zerbait egingo dugu, zer egingo dugu, merkaturatzeko aukera badagonez, egingo dugu merkaturatzaile bat sortu. Argindar berriztagarria erosi dezakegu merkatuan, zertifikatu hori duena, eta berriztagarri hori salduko dugu gure bazkiden artean. Inguruko adituei, ezagunei eta horrela galdetuta, energia kontuetan zebiltzan nahi, esan zuten, zuek zoratu zeate. Badakezute hor merkatu horretan ze irabazi gutxi dagoen eta ze diru kantitateak mugitu behar diren, eta gainera dabiltzan konpainia handi horiek, ez? Aurrera ekin zioten eta 2013 urtean bertan ja lehenbiziko langilea kontratatu genuen, bazkide langilea, bolondres bat bazkide langile bihurtu zen, eta jornada osoa dedikatu zion horri. Era berean,
ja lehenbiziko kontratuak, argi kontratuak egiten hasi ginen, eta lehenbiziko fakturak emititzen. Eta pixkanaka azten, eta konfiantza sortzen, eta konfiantza horretatikan, etorri zidan lehenbiziko kontratuak enpresa handiagoekin, argindar potentzia handiagoa behar zuten kontratuak, eta baita udaletxetako lizitazioak irabaztea ere. Bitartean, lehen komentatu den bezala, energia enpresa ohikoak, pixkanaka, baita ere ikusten zen prozesua nola egiten zijoa zen, argindar berriztagarrietara. Gure nahia, hasierako nahi hori, sorkuntzakoa hortzegon, eta sorkuntzako proiektutan sartzeko, 5 urte pasa behar izan zuten, eta bitartean hor bazen, bai Bolondres, eta bai azten zijoan langile talde bat, proiektu horiek bilatzen. Goienerren oso garrantzitsua da, Bolondres paper hori bertatik sortu zalako proiektu guztia, ez? Eta oraindik ere mantentzen dugu. Orduan, hauentzako, Bolondresak eta langileen parte hartzea bultzatzeko, sortu zanazan Goiener elkartea. Elkarte, irabazi asmorik gabeko elkartea, kooperatiba bezala, eta bere helburua hoxe, parte hartzea eta uztartzea pixka bat, langile eta Bolondresen arteko lan hori eta aginte mota horizontal bat. 2018an iritsiko zen, Goiener taldearen 3. oina, eta oina hau da sorkuntza, hasieratik amestutako proiektu horiek. Hasi ginen Fagollagako zentrala erosiz, horretarako dirua eskatu zitzaien bazkidei, eta baita ere, mugaz gaindiko gu bezalako beste berriztagarrien talde batekin, INR-ekin, instalazio fotovoltaiko batzuk egiten lagundu genien beraiei. Orduan ja, baita ere, pixkat Euskal Herri mailako proiektu osatuago bat, mugako bi aldetako lurraldeak hartzen dituna, ez? Horretaz gain, handi gutxira sortu zitzaigun baita ere, Oñatiko ur-jauziak hor badira hidroelektrika ja indartsuago batzuk, Fagollagakoarekin konparatzen bali badugu. Sortu zen aukera, 110%, horren 110%rekin egitekoa. Berriro, gure bazkideen artean, egin zen galdeketa bat, ia zenek jarriko zuken diru bat, edo soberantzun honetan proiektu honi aurrera eman ala izateko, eta horretarako ere dirua lortu zen. Eta berriki, aurten, martxan jarri ditugu 5 ikastoletan, 5 kooperatibetan, 5 instalazio autokontsumoko, fotovoltaikoko 5 instalazio. Bueno, urrengo diapositiban ikusten da, hau da gure goiener.eus domeinuko webgunea, pixka bat sarrera gisa egiten duna, eta oraintxe hitz egin berri dudan gure 3 oin nagusi horiek zein dian. Alde batetik egiten duguna da energia berriztagarria sortu, proiektu berriztagarriak bultzatu, gure bazkideen artean laguntza eskatu proiektu horrek aurrera atera alizateko, eta aldi berean, hauek sortzen duten argi indarra kontsumitu egiten dugu. Hori egingo luke Goiener merkaturatzaileak. Ikusten danez, daukagun volumen horrekin oraindik sortzen dugun argi indarra ez da iristen bazkide guztiak kontsumitzen dutena sortzeko, baino hori litzake helburua. Eta gero, 3. oina, esan bezala, litzake bazkideen parte hartzea sustatzea, eta hori egiten da, Bolondresgoa eta langileak uztartuz Goiener elkartean. Misioa, zein da gure misioa? Gure azken plan estrategikoan, langile eta Bolondresen artean, Goiener taldeen misioa honela laburbildu genuen. Hartzen dut diapositiba. Hurbilak izatea, konfiantza sortzea, aniztasuna onartzea, garden jokatzea, parte hartzea bultzatzea eta kontuan izatea pertsonen premiak eta harreta. Pertsonen premiak eta harreta erdigunen jartzen ditugun unetik, nahitaezkoa da hizkuntza eskubideak bermatuak izatea gure bazkidek. Hala nola euskera zaitzeko nahi duten lekuan. Eta nola erabiltzen dugu euskera Goienerren? Euskera zerbitzu hizkuntza gisa azalduko dut. Guretzako apustu bat baino gehiago, irizpide
ekologikoa da, alegia, gure inguru hurbilarekiko begirune bat azaltzen dugu. Eta Goiener bazkideena da, lehen esan deten bezala, eta bazkideak dira Goiener. Eta egunerokoan eskaintzen digun zerbitzuri dagokionez, hurbiltasuna eta konfidantza ditugu balorerik kutxunenak. Eta horre diapositiban jarri dugun bezala, asko erabiltzen deun esaldia da, gertu gaude, gertukoak gara. Gero hurrengo diapositiban ikusiko dugu mapa, Euskal Herriko mapa, eta pixka bat hor azalpenak ere. Bitartekoak, Ainoak berriki esan duen bezala, gure lankideak, zuzenean, bazkidearekin, harremana izango dutenak, derrigorrezkoa da euskeraz jakitea. Beraiek egiten duten kixera, ez? Telefonoz eta aurrez aurrekoan, Goienerreko bulego batera balimazoaz, lehenbiziko hitza izango da beti euskeraz. Hori azkenean iruditzen zaigulako, aspiratua edo dagoen hizkuntza batei garrantzia gehiago ematea. Ez dakinak azalduko digu, ez dakila. Eta esperientziak euskerakin, bueno, tamalez, herritar asko ohitua dago, bai energia, bai komunikazio konpainiekin gazteleraz egitea, eta gazteleraz ohitua dago faktura. Eta faktura, balima da, ulargaitza edo ulertzeko zaila, euskeraz are eta zailago, baino batzuk erronka puntu batekin hartzen dute, eta esaten duen, bueno, zergatik ez, hauek azalduko dizkiate hitzak zein dian, eta pixkat faktura ulertuz gero, eta nola baita ere hitzaldietan eta ibiltzen gehan, Goiener elkartetikan, hausartzen dira, euskerara pasatzen dira, eta gutxi dira berriz ere gaztelerara buelta egiten dutenak. Eta gero, euskera bera, guk zerbitzu guztia euskaraz emate hori, bada motibo nahiko jende askorentzat ja Goienerrera pasal izateko. Ze konpainia handiek ziurrenik izango dituzte euskerazko zerbitzuak, fakturak euskeraz, baino gertutasun hori ez dute. Eta hurrengo diapositiban badaukagu gure bulegoak nola banatuak dauden, ez? Eta lehen esatekin juna, gertu gaude, gertukoak gara. Hasiera batean bulego bakarra genuen, eta gainerako puntuak jartzen genituen infogune moduan, bolondresak juten zian. Eta pixkanaka bulego berriak irikitzen junginan, eta irikitegu gure lurraldean. Gu ez goaz kanpora, adieraztera nola egin behar den berriztagarrien produzioa eta salmenta. Hori uzten digu bere lurraldean bakoitzari, ez? Galizian adibidez Galiziarrei, gu ez gara ja hor sartzen. Guk azkenean legorretako agurtzanek ematen ditu hitzaldiak, Leitzako Mariak edo Iruñeko Xabierrek, ez? Azkenean, badakigu nor den hitzaldia ematera jundana, ikusi dezakegu bere herrian, ez? Bertakoa gea. Eta gure bulegoi dagokienez, euskera erabilera ezberdina da, Ordizia Donostia izan litezke euskaldunagoak, Bilbo Gasteiz, pixka bat jaisten da Iruña baita ere, agian gutxiena hitz egitena Gasteiz litzake, ez? Dena den, guk euskera bermatu daukagu bulegoa zabaltzen dugun leku guztietan. Gero aparte, arreta presentzialean, euskera nabaritu dugu asko erabiltzen dela, naiz datorrenak gutxiago jakin edo azkenean euskaraldiak bultzatu ditun dinamikak, ez? Hau bizi belarri prest elkarrizketak gure bulegoetan ohikoak dira. Askotan euskaraz hitz egiten hasi, eta konturatu beste aldekoak ez dakila, eta no te cambies esaten dizu, entiendo, eta baino, gure lankideak egiten du euskaraz, entzuleak gazteleraz, eta normal. Gero, energia berriztagarria euskalduntzen. Bueno, energia berriztagarria euskalduntzen, gaur egun, badira beste erakunde batzuk fakturan inguruan eta hitzaldiak ematen dituztenak, baina Goiener hasi zanean, oraindik ez zegoen faktura elektrikoan inguruko hitzaldirik eta antzekorik. Gu hasi ginen pixkat hor berriztagarrien inguruan, faktureak eta gainerakoan euskeraz egiten. Eta aparte hitzaldietan, nola bermatzen dugun pixka bat bizigean gizarte diglosiko honen presentzia, euskera presentzia bizigean gizarte diglosiko honetan, bueno,
Hitzaldia pertsona bakarrak ematen badu, izan liteke parrafoka, adibidez tarte bat euskeraz, beste tarte bat gazteleraz, edo bi hizlari bali madira txandakatuz, edo hitz egiten dena hizkuntza batean eta atzean aurkezten dana beste batean eta tankera horretara. Vale. Bueno, urrengo atala, ja pixka bat hemen orain hasi gean ez hizkuntza planarekin martxan, zenbait datu aztertu izan ditugu eta ikusi dugu aurkezpen honetarako eta zenbait kontzeptu azaltzeko egokiak dirala, ez? Hemen diapositiba honetan ikusten dugu nola bazkideek aukera dezakete zein hizkuntza erabili guk bidaltzen dizkiegun komunikazioetarako eta fakturetarako, eta 53%ak ja euskera aukeratua du. Eta arreta presentzialean, bulegotan ere, 51% edo neurtua daukagu erabiltzen dela. Horrek ez du esan nahi, gainerako guztiek lehen azaldu dizueten bezala, euskera ez dakitenik, agian entzunez ulertzen dute. 53 horietan ere ziurrenik izango da euskaldunik, baino fakturen zailtasuna eta bar ikusita, nahiago izango du gazteleraz jaso, barkatu. Gu daukagun erronka da gehiago barrura begira. Kanpora begira asera-aseratikan euskara bermatu nahi izan dugu bazkidearekiko, baino barrura begira, bai azkenen jasan izan dugun irakaskuntza politikak, batzuk euskeraz ere alfabetatuak izan ez direlako, barrura begira lan asko errazago egiten dialako eta eguneroko estres horretan sartuta, lan asko erderaz egiten dira, langileen artean. Eta pixkat hori aldatu nahi dugu hizkuntza planarekin. Urrengo datua bolondresei hitz egiteko da pixka bat. Bueno, komentatu duten bezala, bolondresak eta langileak osatzen ditugu goienerreko taldeak, eta bakoitzak bolondresek aldun neurrian parte hartzen du, eta parte hartzen dute baita ere agintaritza edo erabakiak hartze taldeetan. Adibidez, hizkuntza batzordean, gaur etorri da hemen Inez, kaixo Inez, 5 langile eta 5 bolondres gea, eta elkarrekin hartzen ditugu erabakiak. Beste talde garrantzitsu bat, itzulpen taldea da. Itzulpen taldeak egindako lana aurten, azpimarragarria iruditu zaigu, 2008ko iraila arte egindako itzulpenak kontatu ditugu, eta 75 itzulpen izan dira, 75.000 hitz itzuli dialaik. Eta horietatik 10% bakarrik atera dugu itzultzaile profesionaletara. Gainerako guztia etxean egin da. Hortikan ze lektura egiten dugu, bi irakurketa, ez? Alde batetik ona, langileak eta bolondresak prest daudelako behar dana egiteko ahalik eta eduki gehiena euskeraz izateko, baino bigarrena ez da horren ona, bigarren irakurketa, ze esaten dut, eta zergatik euskeratu behar ditugu horren beste gauza, justu aurrez aipatzen unagatik, ez? Gazteleraz asko sortzen dugulako, eta orain hizkuntza planarekin, pixka bat horri buelta bat eman nahi digulako. Eta orain ja pasatzen gara langileetara, langileekin ateratako datuetara, baino langileen aurretik, kuriosoa iruditu zaigu, lan eskaintzatan, guk atera ditugun lan eskaintzatan bildutako datuak. Lan eskaintzak betetzeko inprimakiak jartzen ditugu eta horriak bai euskeraz, bai gazteleraz. Neurtu dugu zenbat pertsonak betetzen dituzten euskerazko horriak eta dia guztien 26%. Ondoren hartu ditugu betetako datuak eta kurrikulum guztietatik 80%ak esaten du euskera menperatzen dula. Orduan hor badago kristoren aldea, 26tik 80ra, 54, 54ak naiz euskera jakin, nahiago izan du gazteleraz aurkezteak kurrikuluma. Eta euskera hobesten den lanpostu baterako hori pixka bat harrigarria. Horrek ze pentsa ematen digu euskaldunak oraindik daukagun komplejo edo euskera baliogarria ez izateko beldur hori, edo agian ez du euskera zulertuko, orduan nahiago dut gazteleraz aurkeztu, ez? Pixka bat arduratzen gaitu. Gainera, iruditzen zaigu gauza hau bera enpresatan ere gertatzen dela, bai lehenbiziko hitza esateko garaian, ez? Edo zu bazoaz enpresa handi batera, eta han lehenbiziko hitza segurenik gazteleraz esango dizute. Orduan, hor gerta diteken kasua da, bi euskaldun erderaz aritzea. Eta ez da ezer kostatzen lehenbiziko hitza euskeraz botatzea,
euskalduna danak asko baloratuko du, eta euskalduna ez danak ziur aski euskara ikasterik nahiko luke, baino ezin du, eta ziurrenik familiarrak ere izango ditu, eta hori baloratuko du. Eta besterik gabe ez balimadaki, eskatuko du gaztelera, eta konpleju hori, kanpora. Langilei dagokionez, hurrengo diapositiban daukagu langileen euskara ezagutza. Goiko zirkuluak dira, hitz eginez eta idatziz, zenbateko maila. Gorritan azaltzen da ezagutza hori 0 denean, ez? Eta ikusten dugunez, kanpora zure ideiak hizkuntza bidez botatzeko zailtasuna, kanpora begira hitz eginez eta idatziz, zailagoa da. Aldiz, entzunez eta irakurriz, erresago uler ditzakete, ez? Eta orduan, daukagun portzentai horrekin, guri bermatzen digu horrek, hitzez gure artean hartuta arau bat daukagu hartuta gure artean, ahozko arau bat da, eta hitz egina daukagu bakoitza komunika dadila ahalik eta, hobekien eta mintzatzen den hizkuntzan. Naiz eta egon tartean jendea hizkuntza hori ulertzen ez duena. Gero egongo da alboan lagun bat, hori itzuliko diona, xuxurlarien zerbitzua esaten diguna, edo bestela galdetuko du. Hala ere, euskaldunak daukagun gauza horrekin, errespetua badago pertsona bat ez dakina, egingo dut gazteleraz, deno dakigu gazteleraz, zergatik ez dugu egiten gazteleraz. Horrek ez luke horrela behar, eta horiek ere, pixka bat landun egitegun gauzak dira. Gainakoan langileen artean 7% edo euskaltegira doa, eta gero aparte langilei ere baliabideak eta aukerak eman behar zaizkie euskara zaitzeko. Adibidez, orain arte ordenagailuak banatzen genituen lankide berri bat sartzen zen, eta hau da zure ordenagailua, hau da zure sistema, hau da bere sistema eragilea eta bere hizkuntza. Eta hizkuntza erdera zen, klaro, denai berdine jarriz. Orain galdetzen dugu, eta hau galdetzen hasi geanetikan, 4 ordenagailutatik 2 euskeraz jarri ditugu. Horregatik, aukerak eman ere inberdiala goratzea. Eta bukatzeko, pixka bat, Goienerren euskeran argazkia ez, hoxe da, irudi horrek errepresentatzen duna. Alegia, zaindu dezagun euskera, eta bizi duen desoreka pixka bat berdintze aldera edo, euskera hori erdigunean jarri behar dugu. Goienerren egiten dugu sareetan, beti euskerari garrantzia gehiago ematen diogu, bai posizioz, bai eduki gehiago argitaratzen ditugu. Adibidez ez ditugu argitaratzen edukiak gaztelera hutsean, itzulpenaren zai egoten gera, eta antzeko gauzak. Da horrekin ikuste dut, eskerrik asko, eta Anje Dualdek bere kanta batean esaten duen bezala, aprobetxatu eka botatzeko, maita nazazu gutiago, goza nazazu gehiago, alegia, aipa nazazu gutiago, mintza nazazu gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko Asier, gauza pila kontatu dituzu, oso interesgarria. Galdera bi dauzkat, baina biak lotuko ditut. Eta honako hau, Euskal Herrian enpresa desberdinak daude, argindarra saltzen, energia berriztagarrien inguruan, zein da egoera momentu honetan euskarari dagokionez enpresa hauen artean, eta testuinguru horretan, zein da euskarari dagokionez Goienerrek dituen erronka garrantzitsuenak. Lehen Euskara Plan ere aipatu duzu, gauza batzuk aipatu dituzu, orduan testuinguru honetan zein da Goienerren erronka garrantzitsuenak. Eskerrik asko. Lehenbizi esan behar, ziurrenik, ohiko enpresek ja behartuta, hemen ikusi ditugu beste adibide batzuk, bai bertakoak diralako, edo bai azkenean euskerak ere bere merkatua baduelako, ja euskeraz eskaintzen dituzte fakturak eta ziurrenik zerbitzua baita ere. Baina, telefonoz deitzen dezunean, edo beraien bulego batera zoazenean, lehenbiziko euskera ziurrenik ez dizute euskeraz egingo, edo telefonoz deitzen dezunean, euskeraz entzun nahi baduzu, sakatu bat sakatuko dut, agian 10 minutu eukiko naute zai, eta gero erantzunik emanez, eta orduan, bezeroan aukera izaten da gaztelerara botatzea, argi eta garbi. Eta gero bigarren galdera, bai. Zeintzuk dira dauzkatzuen
Erronkak, bai. garrantzitsuenak. ezta? Bai, Aipatu duzu. komentatzen nuen bezala erronka garrantzitsuena da barrura begirakoa. Gu kanpora begira ikusten dugu gure burua bazkideak asetzen ditugula, beti bada bazkideen bat esaten diguna, hau ez duzu euskeratu, eta hori ere ondo etortzen zaigu, egia da, guztia dena perfekto eramatea zaila izaten dela, baino, hoxe da, batez ere barrura begira, barne komunikazioa, barne lanak euskeratzea, hori euskeraz egin alizatea, edo ez eginda ere komunikatzeko aukera barruan, euskera gaztelera ainakoa izatea, ez? Oso ondo. Eta beste galdera bat egingo dizut, jak denborarekin ondo gabiltzan, badakit aplikazio batzuk eta software batzuk eta ere landu dituzuela, eta horiek ere euskeraz landu dituzuela edo prestatu dituzuela, horietaz zer egin duzuen eta izan dituzuen arazo edo oztopoak edo pixka komentatzea gustatuko litzaidake. Bai, ulertuko duzuenez, merkatu elektrikoa, merkatu konplexua da, eta software propioa guk geuk garatua da, eta lehenbiziko momentutik software horrek batez ere barrura begirakoa beste kontua da, baina kanpora begira erabiltzaileari bai fakturak jaulkitzeko garaian, edo intraneteko zatiak, mezuak, gauza guzti hori denak euskeratuak daude hasiera batetik, eta software hori pentsatua dago beste hizkuntzetara baita ere itzultzeko. Eta adibidez, bada hor Galizian Nosa Energia izena duen kooperatiba bat, eta beraiek gure softwarea erabiltzen dute galegoz, itzulpenak noski beraiek egiten dituzte, baina garapena ja eginda dago beste edozein hizkuntzatan erabili ahal izateko.